Eskolan esan digu Azpeitiar euskari aldau indala. Egile otea. Egunon, kaixo. Hemen badauko zuen misurkie. Ze? Albariko kie. Raúl, juna ikustea batzuk gen. Ontxe. Ezeo! Ez da ziru. Orduan emaiz ardue. Izarro dauzko. Hori ez da baizeko ahari ardue. Zi? Ardo txarra. Gaur egungo gazte hauek. Eta beste gauza bat, balda hemen gertu beste den laik. Bai, loiolan. Kintala hostiantziok hori, bueno! Ai, hazen nahi gabie. Zer dezima, ez izadona. Azte bete ingurutan amakal dute. Zugan honatziko uste zaitut. Zer modu zaude? Bastante rona bat, ez da gire kameraren dauk. Biker! Hau ez da torki gure honakin. Ez nintzen daukela uste dugu. Zuzien, jasan ezingoa. Jo, nena ez egin golpe bat. Ike barauke pixken ginen. Gero zexapatzen. Bai, beti pixke zelare emilizia. Elkar ulertuz, zahar gazte eta haur, Azpeitiar euskaraz, atzo eta gaur. Euskera garbia